Egunon guztioi eta ongi etorri. Ongi etorri gure artera. Eraikina be zela den edo lan badaukagu harremanik eraikin honekin eta kampus honekin. Baina gehien bat ongi etorri eta eskertu onaino etorri izana Mari Jose Arrietak. Esan duen moduan deitutako nik ez dakik guztiak edo gehienak. Aleko itzelesko arrakasta izan du deialdi honek eta uste dugu hori posgarri izateaz gain ona ere badala bazkenean gaur tabiar hemen ikusiko danez edo behintzat espero dugunez konpartitzeko egunero egiten ari garena eta aurrerantzean egin nahi duguna ere hobetze bidean, ez? Eskola Iztunbila 2016 Mari Josek esan duenez 20. Edizioa edo lana Ullibarri programaren arduradunak urtiatan antolatzen ari diren ekitaldi hau, Eskola Iztunbila. Eta oraingoan, Ullibarri programaren arduradunekin batera, beste batzuk ere hemen ari dira, Euskara Zerbitzutik ezeze, berritzegunetik ere, danak batera lanean, ez? Eta azken finean hori izan da gaurko, hau da, aurten gobeto esan da, 20. Edizin honen, atzean, edo hemen ikusten da honen atzean dagoen helburua, ez? Euskadiko Autonomia Erkidegoko hezkuntza sistemaren helburuak betetzeko hizkuntzen arloan ere estrategia egokia behar dugulako. Hezkuntza sistemaren helburu betetzeko hizkuntzen arloan ere estrategia egokia behar dugu. Eta horretarako hizkuntzen ardura dugun duzuenok eginkizun berezi bat, importante bat daukazue honetan. Hezkuntza sistema da helburu, hizkuntza sistema azkenean ikasleen garapen osoa, ez? Da gure helburua. Lau eremutan, pertsonal, akademiko, profesional eta sozialean. Mari Josek lenguan esaten zidanez, ikaslea bat eta bakarra da. Batzutan ematen du, gauzak antolatzen ari garenean, bezeri hor asko daukagula, baina ikaslea bat eta bakarra da, gure hartzailea, ez? Horregatik, dugunetik, austurari gabe, bidea irekitzen eta hobetzen aritu bergara. Horretarako, eta helburu horrekin jarri genduan, orain dela 3 urte pasatxo, Heziberri 2020 plana abian, hobetzeko helburu hutsarekin. Bide irekia. Etengabe elikatuz bideratu beharrekoa edo joan beharrekoa. Zegaitik, esan dugun arrazoia gaitik, ikaslea bat eta bakarra dalako. Bide honetan, hizkuntzaren garrantzia, ze garrantzi daukan ikasleen garapen oso horretarako. Hizkuntza bera jabetzeko, hizkuntzak eurak jabetzeko, euskara, gaztelania, atzerriko lehen hizkuntza, baina horretarako ez ezik, gainerako kompetentziak eskuratzeko ere tresna printzipalena dalako. Eta segaitik ez, eta zelan ez, gure arteko eta eskolarki komunitateko ostantzeko harremana finkatzeko ere. Egia esan da, hizkuntzak, hezkuntzan importantzia handia dute, segaitik. Hezkuntzaren aldetik asko espero duelako gure gizarteak, ez? Kompetentzien arloan, hizkuntze orokorren hizkuntza guztien arloan, baina bereziki euskararen berreskurapenean eta euskararen normalkuntzan, kompetentzien arloan, euskararen erabilerare bultzatzeko, euskararen transmisioa bermatzeko ere, eta nola ez, euskararekiko jarrerak lantzeko orduan. Zelako egitekoak. Kompetentzia, erabilera, transmisioa, jarrerak, den-denetan egin alizango dugu maila berean lan? Segurazki ez. Baina argi dago, gaur egun gizartean eskuratzen ari garen, edo lortzen ari garen, herritar elebidun kopuruaren arrazoia, edo errudun, kakotxartean ez, nagusia hezkuntza dala. Laguntzaile nagusia hezkuntza dela. Zer esanik ez transmisioan, familia ez dagoen tokietan, edo euskaltegi ez dagoen tokietan, eskola dago, ez? Edo batez ere eskola dago. Erabilera,
bueno, ba, gatxaua, zailaua. Jarrerak, bueno, horre ere lantzen, baina nik esango nuke lau egitekoetan ere zeregin importantea, garrantzizkoa daukagula hezkuntzan. Kontua da, zeregin horretan, ia nolagoa zen, emaitzak ikusita, ebalazio diagnostikokoak ikusita, ikastetxeko bertako ebalazio etako barne ebalazioetako emaitzak ikusita. Bueno, ondo goaz, joerak zeintzu dira. Oroar ondo, baina joera zein da. Estrategia egokia daukagu, estrategian hobekuntzak egin behar ditugu, bueno, ba, aurrera begiratu behar dugunez, gure ustez, badaukagu zerrobetu, eta seguru nago hor bate egingo dugula danok. Eta hor, ba, esku asko behar dira. Gu beste programari bati izen hori jarri dugu, hamaika esku, hemen ere hamaika esku behar dire, ez? Ba, estrategia horretan hobekuntzak iteko. Zergaitik, ba, errealitatea aldatuz doalako. Errealitatea aldatuz doa, ba, eta zorionez, de eredua gero eta nagusiagoa. Orokortzen ari da. Bintzat, egualdean Euskadiko Autonomia Erkidegoko sisteman. Baina orokortzearekin batera, de ereduko taldeen ikasleen tipologia gero eta anitzagoa da. Sarritan ezten dugu, eta erraz esan ere, a ereduko ikastetxetan edo taldetan anistasun handia dauela. Ez dakipa? Agian ez, hizkuntzari dagokionez. Anistasun gero tandiagoa de ereduko taldetan, segaitik ba, orokortzen ari dalako, eta lehena orain urte batzutan, orain urte batzuk hasieran ereduen implantazioaren hasieratan anistasun hori a ereduan zegoen, eta gaur egun de ereduan daukagu, eta gero eta gehiago, ez? Orduan, anistasun hitzaren erabilera ondo neurtu behar dugu, ondo kontuz erabili behar dugu, baina jatorriari buruz ere bardin, etorkinen kopurua importantea, etorkinik gehienak dereduetan daukaguz. Eta izekari dagokionez ere, segun eta zein zaretakoa dan, talde berean, ikastetxe berean, izektez berdinetako zerak. Ikasleak ditugu, eta zer esanik ez, bestelako, ba, hezkuntza bereziko, anistasuna, hezkuntz bereziaren anistasunari dagokionez. Orduan, anistasuna hitza ondo erabili behar dugu eta kontuz. Beraz, ondo goaz, baina estrategia egokia behar ditugu. Eta uste dugu, horretarako oso-oso lagungarri izango dela gaurko saio hau, ikusita ba, programa nola dagoen, ez? Estrategia erankorra behar dugu euskera ardatz hartuta, ikasleen eta ikasleen inguru soziolinguistikoa aintzat hartuta, hizkuntzak elkarrekin planifikatuta eta koordinatuta, ikasleen, eta ez bakarrik ikasleen, irakasleen beharri izanak ondo diagnostikatuta, ondoren esku hartzeko, ondoren esku hartu alizateko, eta hori guzti hori maila desberdinetan, ikastetxe mailan, ikastetxe mailakoak ditugu, ba, gaur izpide dan gaia ez, hizkuntza proiektua bera. Eta hizkuntza proiektu horrek eukibar lituzken ondorioak kurrikulum proiektuan, eta ja, helburu zehatz-zehatzekin, batez ez zuzentzeko, okerregindakoa zuzentzeko urteko planean, gaur egun, ebalazio diagnostikotik, etortzen eta ataratzen zaizkigun, emaitzak kontutan hartuta, ikasleen emaitzak, ondorioak atara, urteko planean eragiteko, ez, lehen bai lehen, eta ez urren gorako utzi gabe, ez. Hori ikastetxe mailan, eta gelara pasatzen bagara, ba, zer esanik ez, programazio didaktikoak, unitate didaktikoak, eta abar, ez? Hor, gelarako tresna gehiago ere baditugu. Heziberritik, berrikuntza batzuk, bintzat eskura, eta mundu maila nazioartean daukaguna ekarten saiatu gara, eta integrazio egoera adierazgarriei buruz ere, horretan ere lantzen, horiek ere lantzen ari gara, tresna, gelako tresna lagungarri modure, ez? Eta beste tresna lagun barri bat ere prestatzen ari gara, komunikazio arlorako.
ez dugu izi berri guztiako esertuko, askotan esan dugu, zuen aurrean, zuzendarien aurrean, kompetentzi, oinarrizko kompetentzi disiplina baitakoak esezik, zerak ez, ba, zehar kompetentziak ere landu behar ditugula. Bueno, ba, zehar kompetentzien artean, importantenetarikoa, komunikazio kompetentzia, itzeskoa, itzikabekoa eta digitala. Beraz, zehar kompetentzi hori, komunikazio kompetentzi hori, lantzeko prozedura eta jarrerak lantzen ari gara, bendurako bukatu daukin nahi ditugu. Gainontzeko gelarako tresnak, eredua, gidak, zintzilikatuta dituzuegu eborrian. Bueno, baina, esan dugu ikastetxea, esan dugu gela, ezin dugu ikaslea astu ez. Eta hor, tutoretzaz aritu beharko gara, momentun batean, orientazioaz ere, eta errefortzuak, eskura ditugun tresna guztiak. Askotan esan dugu, baina adibideak behar dire. A ber, guk esan gendun, reformaren ontzat ematen ez genuen erreforma lonzeren aurrean eragin kaltegarriak gutxitzen aleginduko ginela. Eta horren adibide da, ba, kurrikulun anistasuna DBH, derrigorrezko bigarren hezkuntzako, hirugarren mailan mantendu indogula. Hori bere beste erramienta bat da. Erramienta guztiak alkarren ondean jarri, akigu eguneroko lana zaila dala. Eta ikaslak atenditu behar dire eta eguneroko landu behar dala. Baina, gaurko moduko saioak baliagarriak izan daitezela, eskura ditugun ikastetxeko gelako eta ikasleentzako ditugun tresna guztia. Eta lantzean behin, batu, elkartu eta esan, bueno, hemen zer dabil ondo, zer dabil, ba, gitxi gora bera, eta zer dabil benetan txarto. Hori zer da, hori ebalazioa da? Bai, hori da irakasleen ebalazioa? Bai, hori belandu nahi dugu. Baina irakasleen ebalazioa egiteko pertsonarik egokienak irakasleak zuek zarete. Irakasleak eurak dira. Bide horretatik ikusten dugu ebalazioa. Bueno, eta zer esanik ez, administrazio mailan, administrazioak tresna guzti hauek zuen esku jarri behar ditu, eguneratu, osatu, formazioa eman, aholkatu, jarraipen egin ere, eta lagundu, ez? Hori ere, hori egiteko hori ere gupa daukagu. Eta geuk ere, geure buruari, begiratu behar diogu, gaurko moduko egunetan ikusteko, hemen gauden guztiok egiten ari garen, egin aldugun guztia, gure estrategiak eraginkorrak izan daitezen. Beraz, gatozen, ari da. Ullibarri, denbora esertu nahi dut, aurreatu nahi dut, jak eta ordu lauren berandu hasi garen. Gaurko, 20. Eskola Hiztun Bila jardunaldia, gaur eta bihar, hainbat galdera erantzun behar ditu. Horretarako, adituak, horretarako, bueno, gure artean eta gurekin batera eta kanpotik etorritako adituak gonbidatu ditugu. Gaur egungo eskolek zer egin behar dute euskera ere ondo ikasiko dutela ziurtatzeko. Zer nolako erabakiak hartu eta neurriak bideratu behar dituzte eskolek, ez? Horretarako, Itziar Idiazabalek buru duen Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleen taldeko Inez Gartzia Askuaga eta Leire Dia Degereinu izango dira gurekin. Bueno, etxetik gaztelaniadunak diren ikasleek behar duten eskuartze espezifikoaz eta egunatu beharreko barne dinamikei buruz Uri Ruiz Bikandi arituko zaigu ere. Testu inguruelan iztuneko hizkuntza helburuak era integratuan eta integralean nola landu esango digu Valentziatik datorkigun Vicent Pascual Granelek. Errenteriko Koldo Mitxelen eta Bergarako San Martin de Agirre ikastetxek euren hizkuntza proiektua azalduko digute. Eta azkenez, Ullibarri programaren barnetik ere proposamenak egingo dizkigute. 20. Jardunaldi honetan, beraz, hasieran esan dudan moduan, posgarria, hizkuntza normalkuntzako teknikariak, zuzendaritza taldetako kideak ere, badakigu zaudetela hemen, eta hizkuntza arloan ikastetxetan ardurak dituzun irakasleak ere gurekin elkarrekin egotea. Eta denak, batera, bultzatu nahi dugun estrategiaren ezaugarrietako bat hau dalako.
Eta alde horretatik, ba, eskerrik asko hemen gurekin ibili zaretenak. Uste dugu tresnak hemen aipatu ditugun, tresna pedagogikoak, baina euskarri juridikoa boletinean ja dagoena, 2/2015 oinarrizko hezkuntzako dekretua guztiz baliagarri izango dela oinarri modure, bera bakarrik ez, baina oinarri modure estrategia bateratu, elkartu, konpartitu hau, ba, ez dut esango martxan jartzeko, baina bai areagotzeko, ez? Eta kurrikulun hori gainera esango dizuet, igual batzuk ez dakizue, eta importantea delako be materialak, ikas materialak, irakasle informazioa, hainbat lerro estrategiko landu behar dire, baita modu osagarrian. Bueno, ba, lehendabizi, esan gendun, gure eredu pedagogikoa, Heziberri 2020-ren atzean edo oinarrien dagoen eredu pedagogikoa, ez dela eredu preskriptibo bat, derrigorrez bete beharrekoa. Eta horregaitik, boletinera eraman gendun, zer kurrikulun horretan, kurrikulunean 2/6/2015 kurrikulunean, oinarrizko hezkuntzakoan, dakizuenez, ba edukin blokeak jarri genituen, eta elorpen, aparkatu, eta ebalazio irizpideak. Baina, edukin zehatzak eta lorpen adierazleak utzi ditugu orain, iraila bukaeran, web horrian zilintzilikatu dugun bertziorako. Bertzio osotua, bertzio orientatzailea, preskriptibo estena, baina orientatzailea torren zain ere ikastetxeak egon dira. Bueno, ba hor agertzen dire zehaztasunak. Beraz, ikastetxeok autonomia daukazue, irtera, ikaslen irtera profila, erreferentzia hartuta, ba, horrek edukiok aukeratzeko, edukin zehatzak aukeratzeko, lorpen adierazleak aukeratzeko, ez? Eta, ez hori bakarri, gainera, eta bizka denpora gehiago behar izan dugu horretarako, ba, iraleko lantalde baten laguntzarekin, eta bertako zaileko alkularitzaren gidaraitzapean, lehendabizi egin dugu, berariozko euskal kurrikulunaren ekarpen bat. Hau da, hainbat eta hainbat kompetentzitan bereiztu indugu eta zehaztu inditugu edukin zehatzak eta lorpen adierazle zehatzak berariozko euskal kurrikulunari dagozkionak. Horrek zer esan nahi du, gainontzeko, ez dela euskal kurrikuluna, dana da euskal kurrikuluna, baina berariaz azpimarratuta eta desberdintu dugu hori. Beraz, badaukaguz lantresnak ezagutu inbehar ditugu, konpartitu inbehar ditugu, eta importantena, programan bertan, Olibarri programako arduradunek ipini duzuenaz, helburuak argitu inbehar dire, adostu inbehar dire, identifikatu inbehar dire, eta gero baliabide onak dituguna gainera, horrek ondo antolatu behar dire, beraz, hau da, uste dugu, osagaiak maiganean daudela, beraz, gure guk hemendik aurrera edo, hemen gauden guztiok, bakotxa bere lanetik, bere esparrutik, bere egitekotik, egiten duena, importante izango dela eta erabakigarria, erainkorra. Beraz, hizkuntzak aurrera ataratzeko, euskera ardatz hartuta, ikasleen azkenean garapen osoa lortzeko, pertsonala, akademikoa, profesionala eta soziala, estrategi egoki horiek bideratu behar ditugu. Eta uste dugu gainera bidean gaudela. Gaurkoa oso seinale ona da eta pozgarria, benetan. Eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, eskerrik asko Arantxari.